Apa, mutiko naz. Ni Denso. Eta enbido hemen elkarrizketa bat, Mario Kart bat bitartean. Boa, ni Wario de una. Zen arcoiris. Ai, arcoiris hor. Nola sortu zen Game Over? Game Over, zigitzen estudizuen, sin más, geratzen. Odei me pasa bits, no sé qué. Eta hasi zen abestitxek urteten, eta cuando nos dimos cuenta ya genin disko bat, y para adelante, eta hola norten zan. Mutiko zergatik Denso. Denso zergatik mutiko. Beti dernika lagunek, kuadrillakuek, así que... Berez proiektua esan urten, en plan, gure gauin disko bat, deitzen dara Game Over, geneukan abestixak eta genitzukun atera. Hartu ginen erabaki bat, hiltzeko danak, iztape batean bezala, eta dala hilabete batera ginen deitzia Game Over, ez? Bai. Zan azkenengo momentuko erabaki bat, Game Over izetia. Malísima idea hartzi ezen arcoiris. Zergatik lan luzea? Nik uste gauzak aldatzen landatzen eta beti gauzak buelta hutzen diz. Eta, klaro, albumak eta lan ziela betirako bukatu dira. Nik uste bai, tendentzia bada gero eta lan motzauek eta itxio, baina jentia bai guztia jako ukitxie lan kompleto bat edo, ez dakit. Depende ze lan kontsumunitu duzu musiki. Azkenien, txemozu musiki entzuteko lau aldiz eta azteko, pues, bien, zitu target ez ese ondo, baina gurie guk igual beste target bat diatzen dugu. Bideojokoetan aritzen zarete? Bai, baina ez Mario Kart. Izen zan apur bat marketing be bai, zeba printzipioz ditugu izan Lil Mutiko mixtapea. Ezakit, eta gen Game Boy eta singela, eta esan gen, bueno, vamos a buscar un nombre comercial hau edo, eta Game Over pentsabakun. Zein da zuen bideojoko gustukoena? Xbox 360 Black Ops 2. Berez, Skate 3. Buah, izeleke bai Project 8, Tony Hawk's Project 8, Play 2. SSX, PlayStation Beat. Aztemanaz, Playan jolasten utzi dut musika, zein ludau. Zein da diskoko zuen abesti gustukoena? Love Story. Nik guztu Game Boy. Letra gustukoena? Game Boy, bai. Medusa. Barra gustukoena? La de Polchavero. Ez da diskoko. Ondio ganez atera. No voy a hacerte más en euskera hasta que Koldo deje la quieta. Eta base gustukoena? Que esango en Game Boy, baina por cambiar... The Last of Us oso guapo dago, basi. Bai, The Last of Us. Zer egiten duzue, antxietateari aurre egiteko? Musika. No hago musika antsietateak entzeko, baina gunozuan egoten banaz musika ditzen, pues es la manera de evadirme un poco. Bai. Gomendiorik? Pues que deja el móvil a un lado. Eta terapia juti, alba dago. Osa, sozializatia, kalera urtetia, lagunekin hitz egitea dana, salga de su burbuja, osa... Eso lo contrario que hago yo. Ya, sin vergüenza. Nahikoa hitz egiten alda, osasun mentalaren inguruan? Hostia, altzan gehiago hitz egin. Gero eta gehiago hitz egiten da, baina altzan gehiago hitz egin. O bentsat altzan hitz egin de manera más normal, ez dakit. La peña está muy mal. Ze, beste agotako? Ara que le he pillado. Yo no le he pillado. Nola da zuen sorkuntza prozesua? Behintzen nire bartez berak batzetan duzten normalien instrumentalak edo, igual daukot ideia bat, gugotela egin ezakit, dancehall bat edo, lo que sea. Behin instrumentala daukotela, urteten bajat estribillo bat edo pare bat ideiakin albadot atara lau barra, horrekin jarraitzot aurrera. Ez dut idazten abesti oso bat eta gero hori adaptau. Berez ez da metodologiarik, eta non buscamos una metodologia, ez? Azkenean, konbizare constantemente en modu berriak, base berriak, instrumentu berriak... Intentar no mecanizar. Hori da. O sea, si no haces música, haces una fábrica de hacer música, no sé. Zein da sorkuntzarako zuen momentu gustukoena? Goizetan, porque berak atzaldez lan haitzen dau, eta niga... Geratzen gara goizetan, lan itxeko, nik gentzi nahi zau gabetan, baina... Normalien igual geratzen gara, egingo hau, abesti bat tipo, yo que sé, Rihanna, o tipo Party Next Door Party, o yo que sé. Ja beti dauko bargi nolan hasi, nola bukatu, eta behin estruktura argi ukitza, azten gara igual idazte. Zeintzuk dira zuen erreferenteak? Daukot referente bastante markau batzu, baina besta ez da izaten como inspirazio iturria. Izango da, baina ez directamente. Egon nintzen temporada bat a muerte entzutenela Stick Yemea, pues luego me salía música como Stick Yemea. Besta ez dut hartzen como inspirazio bezala artista konkretu. Primero, qué cabrón. Baina, ez dakit, Espainia mailan esango honen, ala, yo he quedado primero! Espainia mailan esango honen Stick Yemea, Skyhook, Pedro la Droga, dolakoek izango ziela referente bezala gatzu. Amerika mailan, Juice WRLD, Lil Uzi, igual son muy míticos, baina horrek. Euskal Herriko artistek euskaraz abestu behar aldute? Nik uste dut badala el nicho de mercado bezalako bat. Euskaraz itzen bozu eta genero berri bat itzen bozu, leku bat eukiko zu seguramente, eta
erderaz itzen bozu saia haue da. Osea, azkenien Euskal Herritzen musika geixena euskaraz izen da. Da musika geixena euskaraz kontsumidu da. Oin Newell, Spotify bezalako plataformakin azkenien ez dauko hemengo referentiek. Beste musika bat entzuten dauta hori aldatzen doi. Nik uste dut azkenean importantiena dela transmitirutia. Gauzu zer transmitiruten, igual dutxo hizkuntzatan. Nik azken, ez dakit, azkenien referentiek, gazteleraz edo inglesez itzen dago. Nik adibidez... Ez euskerazko musika asko entzuten. Ni jaturtengo euskeraz musika asko itxi, jaturten momenturen baten zerbait izatie, baina jaturteten. Hola, cabrón! Ya está, tampoco le doy más vueltas. Kostatzen alda ezarritako moldeak apurtzea? Nik uste gu gabitzela lekutxo bat itzen hor. Ni pentsetanena baino gutxi hau kostatzea. Nik ustenen jentiek ezauela mentalidad hau itxi hau bat, baina... Ez dakit, azkenien jentiek entzuten dau tendentziak, eta tendentziak gure musika azkeno apur bat tendentzia da, eta nahiz eta gazteletaz izen entzungo da. Zer da pasatzen arrasaten? Dentzo ukitxe Mondran después grabada la peña, eta gentian nima bitzen da. Osea, grupo asko urten di Mondratik, que si Descontrol, que si Arcada, pilla bat, sin más. Musikalki es un... HP bai Dentzokin grabada, habían grabado lo suyo, baina... Bai, lola ditxera. Es una maravilla tener este tío aquí. Hau izan da guztia, espero gustatu izetia bidizua eta entzun Game Over en todas las plataformas. Danak temazuek, danak Dentzo produziruta, horatzen da M. Sánchez, Choice, Zybreak, Maida, Tata, Shoutout Academics, eta Javi Calahorra, toda la peña egon dela diskuen, eta Shoutout Eneritz, oin dauela marrazki oso polit bat. Eta ikusiko gara elkar kontzertuetan. Hori da, Antzokin, Daba, Jimmy, eta Euskal Herriko leku guztitzetan egongo da, así que hor ikusiko. Zure musika